Lehenago ere esan dizuet, itxura aldetik bederen ez dago aldea hundirik argazki kamera digitalen eta argazki kamera klasikoen artean. Hori bai, batak eta besteak argazkiak egiteko erabiltzen duten tekniken artean aldea izugarria da. Argazki kamera klasikoek negatiboa eta argazki papera erabiltzen dute irudiaren euskarri gisa. Argazki kamera digitalek ordea, Irudi atera berria atera bezain pronto ikusteko abagunea eskaintzen dute. Dela argazki kamera beraren LCD pantailatxoan, dela ordenagailura deskargatuz eta haren pantailara bideratuz. Ikus dezagun nola egiten duten lan hori argazki kamera digitalek. Argazki kamera klasikoen optika eta argazki kamera digitalena berdin berdinak dira. Bietan foku distantzia eta diafragma irekidura parametroak dira objektiboaren izaera adierazpen digutenak. Dena dela, argazki kamera digitalen optikak badu ezaugarri bat soseguz aztertzea merezi duena. Zoom elektronikoa Zoom elektronikoak irudia, zoom optikoak baino gehiago haunditzeko aukera eskaintzen du. Hori bai, kontuan hartu behar dugu, zoom elektronikoak, zoom optikoak fokulu zera handienean jarrita lortu duen irudiaren gainean egiten duela bere lana. Hori dela eta, zoom elektronikoaren bidez lortutako irudia kalitatez eskasa izaten da, zehaztasun gutxirekin egina dagoela ematen du. Argazki kamera digitaletan bi eratako ikusgailuak aurki ditzakegu. Okularrak eta LCD ikusgailuak. Argazki kamera digitalen eta argazki kamera klasikoen ikusgailu optikoak berdintzuak dira. Batzuk reflex erakoak dira, objektiboak ikusten duen irudia erakusten dutenak, eta beste batzuk objektibotik aparte daudenak. LCD ikusgailua, pantailatxo bat da, non argazki kamerak enkoadratu duen irudia, erakusten den. Bertan, argazkian jasoko diren argiztapena eta koloreak agertzen dira. LCDak ateratako argazkia atera bezain pronto ikusteko aukera eskaintzen du. Horri esker, argazkia errepikatzeko, gordetzeko edo ezabatzeko erabakia unean bertan hartu ahal izango dugu. argazki digitala haunditzen badugu, karratu txiki ugaritan zatitua dagoela ikusiko dugu. Horietako karratu txiki bakoitzari, piksel deritzo. Objektiboan zehar, argazki kamera barrura iristen den irudia, irudi digital bilakatzeaz arduratzen diren elementuak, CCD edo CMOS, sensore elektronikoak dira. Sentsore horiek argiari sentikor diren puntu kantitate jakin batez osatuak daude. Horietako puntu bakoitza irudia osatzen duten pikseletako bakoitzari dagokio. Honela egiten dutelan argazki kamera digitalek. Sentsorearen puntu sentikorren aurrean era ordenatuan koloreak iragazteko iragazkiak kokatzen dira. Kolore primario bakoitzeko bana: gorria, orlegia eta urdina. Iragazki bakoitzak bere koloreko argiari bakarrik ematen dio bidea. Sentsorearen puntu sentikorrek jasotako argiaren batuketak eratzen du koloretako irudia. Atera nahi dugun ez zena enkuadratu ondoren eta lastertasun diafragma irekidura eta beste balioak erabaki ondoren, kliskagailua sakatuko dugu argazkia egiteko. Sentsoreak jasotako irudia zenbakizko datu multzoa bilakatzen da eta prozesadore batera bidaltzen konprimitzeko. Irudiak oroar memoria txarteletan gordetzen dira. Memoria txartelak nahi dugunean ordezka ditzakegu, baita berriro erabili ere, bertara jasotako irudiak beste biltegi batera eraman eta txartela garbitu ondoren. Argazki kamera klasikoekin egindako argazkien kopiak lortzeko Bi prozesu kimiko jarri behar dira abian. Lehenengoa argazki erroilua errebelatzeko eta negatibo egonkorra lortzeko eta bigarrena argiari sentikorra den paperean irudia ezartzeko. Argazki digitalek ordea bestelako printzipio teknologiko batzuetan oinarritzeaz gain ez dute inolako prozesu kimikoren beharrik begien aurrean agertzeko. Izan ere, argazki digitala balio zerrenda ordenatu bat da. Eta ordenagailura deskargatu ondoren, ordenagailuak berak ordenatzen ditu, eta pantailan erakusten. Paperean nahi izan ezkero, ordenagailuak berak agintzen dioi primagailuari irudia nola atera behar duen. Argazki kamera digitalik ez irudi digital bat lortzeko modua hause da. Argazki kamera klasikoarekin argazki bat atera, errebelatu, paperera pasa, eskaner baten bidez digitalizatu eta ordenagailura deskargatu. Prozesuan argi asko ikusi duzuenez, eskanerra tresna bat da, ez argazki kamera bat. Eskanerrak jatorrizko irudi lauak baino ezin ditu jaso. Argazki kamera digitalek ordea, edo zein tokitan, edo nolako toki, edo objekturen irudia jaso dezakete.